eta konkretuki momentu honetan, badakizue, Foru Aldundia eta Udalaren artean akordio bat egin genuela, aldaketa bat eman geniola, divergentzia batzuk zeuden hasierako proiektu kulturalarekin, eta bat egin nuen adostasunez aldaketa egitea proiektuarekin, eta bide berri bati heltzea. Eta adostasun horrekin, martxan jarri genuen arkitektoak kontratatzeko lizitazioa, proiektu berria redaktatzeko, eta mendik astebetera martxan jarriko dugu proiektu kulturala definitzeko lizitazioa ere, kontratatzeko enpresa bat proiektu kulturala definitzeko. Bai, esan behar duguna da, proiektu kultural hori definituko dela, eragileekin, gure herriko eragile politiko, sozial eta ekonomikoekin egingo duguen prozesu baten baitan. Kontratatzen dugu enpresa da, prozesu bat irekitzeko eta prozesu horren baitan ondoriak ere ateratzeko. Zer da, konkretuki plantatzen ari gana egitea? Iruditzen zaiguna prozesu horretan egin behar den hausnarketa da kultura orduan gure herriak duenaren ingurukoa. Hau da, zer da gure herriak kulturan dituen instalakuntzak eta nola bideratu, zeintzuk izan behar den jarri behar dituen politikak eta debate orokor horretatik joko dugu ere beste debate batera eta da leku honan egingo dugunaren ingurukoa. Baina hausnarketa asko zabalagoa da eta hausnarketa horrek izango du atal bat dela behin guztia definitu ondoren leku honak zer jasoko luke. Denaen, guk bai ikusten eguna ezinbestekoa dela leku honak jarraitzea 2025 plan estrategikoan edo errenteriaren kreatiboan markatu genituen irizpideekin. Hori etengabe esaten ari da, baina berriro esaten dugu kreatibidadean iruditzen zaigu gure herriak aurrera pauso handiak eman behar dituela. Usten dugu kreatibidadea trantsiziorako elementu importante bat izan daitekeela. Eta beraz, hori da momentu honetan iruditzen zaiguna bide horri heldu behar zaiola. Eredu berri bat sortu, gure herriaren garapen sozioekonomikoaren eredu berri bat sortu eta eredu berri hori askotan izan dugu ekonomia kreatiboa dela. Zentzu horretan eta ildo estrategiko horien markatuta plan estrategikoan leku honak egin beharko dukena da ildo horien jarraipen bat. Ildo horiek garatu leku hona eraikinean ere. Konkretuki eta adostu duguna Foru Aldundiarekin izan da sorkuntza intelektual, teknologiko, artistiko eta zientifikorako tokiko espazio bat izatea. Planteatzen duguna da ekipamendu kultural kontzeptu berri bat, kreatibidadea, talentua eta barrikuntza sustatzen dituena eta zalantzari gabe liburutegi bat izango duena, abanguardista izango den liburutegi bat izateko asmoa duena. Liburutegi horren zentzu batean ere gure herriko errealitate kultural guzti horri zerbitzua eman beharko dio. Bai, esan behar da, modu batean, nodo nagusia kulturan leku honan egongo dela eta gainontzeko kultura ekipamenduak berdefinitu beharko ditugula leku honaren definizioarekin. Nik nire parte bukatzeko. Leku honaren fabrikak edukiko ditu 3.600 metro karratu. Eta 3.600 metro karratu horietan, plantatzen dena batetik liburutegia bertan izatea, jarraitzen dugu apostu egiten dezentralizatua den liburutegi sarearekin, Berango liburutegi egingo da, hemen egingo da beste liburutegi zentrala, baina ikuspegi horretatik jarraitzen dugu apostu hori egiten, eta gero, baitere bertan egongo da exhibizio areto bat, eta hitzaldia, topaketetarako eta bestelako erabiletarako espazio balian hitzak ere izango dira bertan. Eta Joni,